Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Burlatan egin dugu gaurkoan herriz herriko geldialdia alkateordearekin, kultura elkarte bisita gidatu eta bertan komertzioa eta zerbitzu euskaraz ematen duen pertsona batekin dugu hitzordua. Goazen! Herriz herriko gure ibilbideak gaurkoan Burlatan gelditu da eta Burlatako udaletxean gaude, bertako alkateorde den Berta Arizkunekin. Egunon, Berta? Egunon. Zer moduz? Ba, oso ongi. Bueno, konta iguzu pixka bat, nola da, edo zein da herriaren egoera? Bueno, ekonomikoki galdetzen bai dazu, ez da txarra, izango nuke, ze, bueno, apenas zorrak dugu, ez? Esaten dudanean zorra esan nahi dut hirugarren batekin ez dugula zorrik, hau da, banku batekin ez dugula. Baina bai daukagu gure kutxa propioarekin, hau da, aspalditik ez zegoen poltsa bat, ez diru poltsa bat inbertsioetan erabiltzeko, eta azken urte luze hauetan joan da hortik hartzen ez, gastu korrentea ordaintzeko. Ez, orduan zorrea gurekin daukagu, ez? Aldatu da, haunitz aldatu da Burlat azkeneko urtetan? Azken urtetan ez, bai aldatu zen, 80 hamarkadetan, bai, aldatu zen, baina ez, azken urte hauetan ez da hainbeste aldatu. Eta alkate guztiei, alkate orde eta zinegutziei egiten diotan galdera berdina, nola gobernatu herria? Zein da ongi egiteko trukoa edo bali badago trukorik nola, zein da? Nik ez dakite dagoen trukoren bat, edo gainera nik edan amat oso gutxi udaletxean, hasi naiz legislatura honetan. Baina argi daukat eta nik uste oso garrantzia daukat herria ezagutzea. Herria ezagutzea oso importantea da. Eta parte hartzea ere ez, oso, guretzat oso importantea da herria kudeatzeko. Eta gero nola ez, ditugun baliabideak ongi antolatu eta ongi erabili. Eta normalean zein izaten da udalak izaten duen aurrekontua? Aurten, eta ez da oso desberdina beste urtean konparatuz, aurten izan da 17 milioi inguru euro, guztira, ze 4 milioi eta erdi dira inbertsioetarako, eta 12 milioi euro inguru dira gastu korrentea gastatzeko. Eta aipatu duzu inbertsioa, justo diru kopuru hori izaten dela inbertsioetako, baduzu orain inbertitzeko asmorik edo zaudete ja sartua zerbaitetan? Bai, proiektu batzuk ditugu mahai gainean, momentu honetan, alde batetik liburutegia eta Elizgibela polikiroldegiaren berrikuntza, gero Burlatako kaleak berriro asfaltatzeko lanak hasiko dira hemendik gutxira, txakurrak aizitzeko lekuak ere berritu behar ditugu, aurrekontu parte hartzaileen irabazi zuen aukera ere martxan jarri behar dugu. Así que, bai, lana daukagu. Bai, eta zer nola egiten da hori dena aurrera ateratzeko?
Nola, bueno, lanarekin, lanarekin eta nola ez diruarekin ere. Etorkizunera begirako proiekturik esku artean? Bai, ere batzuk ditugu, orain, datorren hilabetean hasiko gara udal informazio aldizkariarekin, hemendik gutxira ere onartuko dugu Euskara ordenantzaren moldaketa, hirigintza plana behinean onartu nahi dugu ere, datozen hilabetetan, eta aurre eskolako kudeak eta zuzena ere hasiko gara datozen hilabetetan ere. Aurre eskola orain arte ze kudeatzen zuen bertze kanpoko? Enpresa baten bidez kudeatzen zen. Eta orain nahi duzu zuek kudeatu? Bai. Oso ongi. Bueno, eta zuretzako zer falta du Burlatak? Falta baldin batu zerbait, noski? Egia zen bizitzeko nik uste dut ez dela ezer hola importantea falta, ez? Nik beti esaten dut, nik oso gutxitan joaten naiz Iruñera edo zer eskuratzeko, ez? Burlatan badago denetik, bai merkataritza aldetik eta bai zerbitzuak, eta beti falta da zerbait, ez? Igual ikusten dugu kirol infrastrukturak zahartzen ari dira eta igual handiagoak beharko genuke, ez? Baina, bizitzeko herri nahiko ezakit kompletoa da. Orduan pozik bizitzara? Bai, oso pozik. Eta Burlatak badu herri bizia orduan, ez? Bai. Alde batetik merkataritzagatik, ez? Bai, dudarik gabe. Badago denetarik Burlatan, eta gero, Burlatak ditu 11 kirol eta kultur elkarte, eta beti badago zerbait egiteko herri honetan. Bai, gu gero Axular elkarteko kide batekin elkartuko gara. Bueno, eta ja azkeneko galdera, agintaldi bukaeran nola nahiko zenuke jendeak oroitaraztea zuri? Nik espero dut jendeak ikusi dezala egin dugun lana, ez? Behintzat esfuertzua, ez? 4 urtetan egia esan ezin da dena egin, ez? Aldaketa sakon bat egiteko denbora gehiago behar da. Baina, nik uste urte hauetan aldaketa batzuk egingo ditugu. Egia esan lan asko egiten ari gara. Gero ez dakite kanpotik ikusten den ala ez, baina egia esan lan asko egiten ari gara, eta, nola bukatzen den, ez? Hombre, pentsatzen dut leku guztietan bezala, beti izanen direla aldeko jarrerak eta kontrako jarrerak. Baina, argi dago zuek zuenakin ongi egiten saiatzen ari zaretela. Hori da, bai. Berta, hausi izan da dena, eskerrik asko tartetxoa guztiagatik guri. Zuei, eta, ongi segi. Ni esker. Gero arte. Gero arte. Burlatatik paseoan, hementxe ikusi dugu Leire Lentzeria eta sartu gara, elkarrizketa txiki bat egiteko Amaiari, bertako nagusia edo. Zer moduz? Pues oso, ongi. Ongi? Bai, primeran. Konta iguzu pixka bat, nola okurritu zitzaizun denda hau idekitzearen ideia? Nik ez dut ireki denda hau, nire amaren denda zen, bazkide batekin sortu zuten duela ja datorren urtean egingo ditu 30 urte.
Beraz, hasi nintzen ikasketak bukatzerakoan hemen pizkat laguntzen eta pizkanaka gelditu nintzen. Haiek jubilatutak eta orain ni bakarrik. Eta orain zu bakarrik. Bai. Eta zuk zehazki, erranduzu dendak 30 urte daramatzala gutxi gara bera, Bai. zuk zenbat? 2008tik. Zintzen ja bakarrik, lehenago nintzen urte batzuk jornadardia eginez, baina bakarrik 2008tik. Nabaritu duzu aldea 2008tik gaur egunera? Jendeak kontsumitzeko erak edo horrela? Asko aldatu da, bai. Bai, lehen jendea nahi zuen, erosten zuen behar gehiagorekin, orain eskaintzen du gauza espezifiko bat, behar du espezializazioa gehiago. Lehen zen erosketa azkarragoa, orain behiratzen ditu gauzak askoz gehiago. Eta horrek pentsatzen dut, ekarriko duela jendeak gutxiago kontsumitzen duela, ez? Bai. Zergatik uste duzu kontsumitzen duela jendea gutxiago? Izaten alda krisiaren eragina? Krisiaren eragina batez ere, azken finean, dirua ez dagoenean, erosketak eta baita ere kompetentzia asko dago, lehen ez egoen horren beste. Eremu handiak eta... Claro, hori komentatu behar nizun orain, pentsatzen dut, kompetentziak izango dituzula, nola egiten diozu aurre kompetentzia horiei? Hori espezializazioarekin batez ere eta kalitatea. Guk behar duguna eman da kalitatea zen gauzak arruntagoak baditugu gaur egun edozein lekuan baditugu eremu handiak eta pila bat. Beraz, jendea etortzen denean ona nahi du kalitatea eta gauzak irauntea. Teknologia gaur egun badu kriston garrantzia, teknologia berri horietara egokitu zarete? Ari gara, hortan ari gara, baina nire bezeroa orain da nahiko heldua. Beraz, ez du eragin handirik. Baina, pizkanaka hor gara, Facebook eta hortze bai. Zuretzeko zer da, ze abantaila ditu Burlata bezalako herri batean horrelako denda txiki bat izateak? Harremana, ezta? Oso polita da. Auzokideak, jende oso ona da. Batzutan oparitzen didate gauzak, erosketa gordetzen dizkidalako. Azkenean hor sortzen da, harreman oso polita. Harreman polita, familiarra. Claro, eta denda txiki batek eskaintzen aldu hori, eta denda handi batek aldibidez zindu hori eskaini, ez? Ez, hori da. Harreman hori niri zaintzea gustatzen zait, eta ziur sentitzen zara, ez? Polita. Ze balorazio egiten duzu urte hauetan? Ni oso gustora nago, gogorra izaten ari da, zen arrisku handia dauka, erosketak inbertsio handia behar du. Gauzak saltzeko, inbertitu behar da, eta inbertitu. Eta batzutan ikusten duzunean ez dela ateratzen, ai ama, zer gertatzen da, baina gero baitaren polita. Azkenean, laguntza bat ematen duzula, sentitzen duzu, nahiz eta salmenta normala izan, baina badago jendea hori espezializazioa izatean, pizkat laguntzen dugula jendea sentitzen dugu. Azkeneko galdera, etorkizunera begira, ze nahiko zenuke? Ni hemen jarraitu, alden guztia. Zaila da, zen hori, jende gazteak beste erosteko modua dauka, baina, saiatuko gara. Hemen jarraitzen, bai. Osea, horrek erran nahi du poz-pozik zaudela hemen? Niri gustatzen zen nire lana, beraz, baina egia da, krisiarekin izan direla oso urte gogorra. Orain pizkat estabilizatzen ari da gauza, baina ez guztiz, oraindik gaude pizkat hor beldurrarekin, baina nire nahia hori da, bai. Osongi. Eskerrik asko Amaia tartetxo hau eskaintzeagatik. Ez horregatik. Eta ongi segi? Berdin.
Eta Burlatako paseoan segitzen dugu eta oraingoan Oskar Anduezakin, Axular elkarteko kidearekin elkartu gara, elkartean bertan. Zer moduz, Oskar? Ongi. Ongi. Pozik, zuek hemen harrera egiteagatik. Erran barra da, ikusi dugula pixko bat eta hitz polita dela, Bai, esateko polita da. Bueno, pues konta iguzu pixko bat, zenbat urte edo noiztik handago duzue Axular elkartea? Bueno, etxea berez elkartea baino zarragoa da, eta elkartea duela 28 urte gora bera sortu zen. Bueno, hemengo jendea ikusi zuen bazegoela momentu horretan euskara sustatzeko beharra eta pixka bat hori euskaldun giroa sortzeko hemen edo mantentzeko beharra. Eta lagun batzuen artean erosi zuten etxe hau konpondu eta gaur egun hori da duguna. Gauzak asko aldatu dira hasieratik gaur egun arte? Pues bai, aldatu dira. Garai horiek ja pasatu dira, jende asko pasatu da hemendik, eta bueno, egoera ez da lehen bezala. Zenbat kidek osatzen duzu gaur egun elkartea? Gaur egun egongo gara helduak 160 gutxi gora bera, eta umeak 30 bat. Eta urtean zehar baduzu ohiturarik ekitaldi desberdinak egiteko? Bai, normalean urte osoan zehar ditugu zerbait hemen egiteko, ditugu hitzaldiak, kastaroak, kontzertuak, antzerkiak, hemendiko ateraldiak denetatik, egia esateko nahiko programa konpletoa. Eta programa horiek izaten dire elkarteko kidentzat edo herri guztiaretzen zabaldua? Normalean gu bete zaitu gara herriko jendea hori pixka bat animatzen Axularran sartzeko eta ikusteko hau ez dela bakarri elkarte pribatu bat, baizik eta herriko elkartea. Normalean bazkide parte hartzen dute, baina baita ere kanpoko jendea. Elkarte gastronomikoa da. Baina horretaz aparte? Ez, markatu. Elkarte kulturala. Kulturala, bale. Horretaz aparte, noizbenka elkartzen gara bazkaltzeko, afaltzeko, baina berez elkartea, elkarte kulturala. Axular kultura elkartea. Kultura elkartea, Eta, bueno, zu hemen bizi zara, aldatuko zenuke zerbait Burlatatik? Bueno, pues bai, beti dago gauzak aldatzeko. Egia esateko Burlata berez asko aldatu da eta hala ere oraindik gauzak egiteko geratzen dira. Zeintzu, egia esateko bai asko, adibidez gu normalean, edo ni betez ere kirol arloan mugitzen naiz, eta momentu honetan Burlata kirol instalazioen aldetik hobekuntza bat behar du, eta nik arlo horretan bai aldatuko nuke da zerbait. Baina bertzela uste duzu Burlatak herri giro ona dula? Bai, beste tokitan bezala. Gainera herri giroa egin behar da, sortu behar da. Eta orduan, jendea hori egia da, gaur egun gure gizartean gero eta bakoitza bere kabuz ibiltzen da. Eta horretarako baitugu ez Burlatan ez bakarri Axula, baizik eta elkarte gehiago herri giro hori, herriko giro hori sortzeko. Bueno, eta azkeneko galdera, etorkizunera begira ze erronkak edo ze helburu dituzue elkarte bezala? Elkarte bezala erronka importantea da, batez ere jende gaztea ekartzea eta gero beti mantentzea hori, Axular izan den referentzia puntu hori euskaldun munduan, saiatu behar gara hori mantentzen eta indartzen. Bueno, betetzen den zure... Saiatuko gara. Hau izan da dena, eskerrik asko Oskar, tartetxo hau eskaintzati Xaloa Telebistari. Plazer bat izan da. Guretzat ere plazer bat izan da. Nahi duzunean, hemen gaude. Agitzongi, etorriko gara. Bale. Gero arte. Bale, aio. Axular elkarteko kide Oskar Anduezarekin egon eta gero etorri gara Burlatako bertze-xoko batera, Iruña ferreterira, hementxe dugu Iñaki. Jepa Iñaki? Eixo, zer moduz? Ongi, lana bukatu da, ongi. Bueno, eta zer iruditzen zaizu, ja entatu gara lana bukatu duzuna, zer iruditzen zaizu pixka bat erakusten bagaituzu zure herria? Bai? Venga, oso ongi, bagoazen.
Bueno, Iñaki, eta nora ekarri gaituzu orain? Bueno, gaude Burlatako Larrain plazan, oso plaza importantea da, iaz hemen egititzelako dantzak, festak, denak hemen jatzen ziren. Ere, Burlatako jaiak, barrakak, txosnak eta iaz hemen jartzen ziren. Eta beti izan da Burlatako plaza hogeikeena edo importanteena. Hemen ikusten dugu baita ere udaletxea dagoela. Bai, irakizuten hori dela 5 edo 6 urte irakizutela udaletxe berria, oso modernoa, oso modernoa ikusten dugu, baina, egiten du bere funtzioa eta, Bai, hemen izan ginen bertarekin elkarrizketa egiten eta bai, modernoa da. Eta aipatu dituzu festak, txupinazo ere bai hemendik botatzen dute? Bueno, lehen botatzen zuten hori... Balkoitik? Balkoitik, baina orain egiten dute hori eszenatoki txiki bat hemen jarri eta hurbilako egoteko eta hemen botatzen dute. Osongi, orduan hau nahiko plaza garrantzitsua ez, Burlatarrentzat? Bai. Bueno, mugituko gara orain beste leku batera, badakigu, beste zerbait erakutsi behar gaituzela. Joango gara Euskal Herria Peñara, nebazue. Osongi, bai. Esakutsiko dizuet. Venga, ba... Eta udaletxetik parke honetara ekarri gaituzu Iñaki, ze parke dugu hau? Bueno, hau da udal parkea, lehen pribatua, orain, udaletxeak erositakoa eta udala edo herritarra da. Parke honetan, okerrez badago, animaliak eta dena da? Bai, animalia, bauka bere eliza, palazetea, egiten dira hemen kontzertu asko egiten dira ere hemen, jaiak ospatzen dira ere hemen, leku oso polita, berezia. Eta berezia baita ere pentsatzen dut, zuretzako bereziki hemen onduan dagolako zer? Zei, Peña Euskal Herria, Burlatako Euskal Herria Peña bai, nintzat oso importantea da eta Burlatan ere. Eta zuretzat garrantzitsua da, zu bertako kide zarelako, ez? Eta erakusten baldin bagaituzu zer moduz? Bai, aurrera. Osongi. Iñaki aipatu digun bezala, hemen dago Peña Euskal Herria eta zu Peña Euskal Herriako kide bat zara. Konta iguzu pixka noiz sortu zen Peña hau? Peña hau Burlatan sortu zen 1976an. Lehen beste karrikan gimden, era izena, orain de las lavanderas du izena, eta gero 2002an etorri ginen ona, bai. Eta zenbat kidek osatzen zen? 150 bazkide gara orain, gutxi gora bera. Eta oso ongi moldatzen gara, hemen hainbat gauza antolatzen. Urtean zehar, adibidez? Jaiak, adibidez maiatzarrok, udazkena blues, edo gabonetan ere egiten ditugu hainbat gauza. Pentsatzen dut hasieratik gaur egun arte gauzak aldatu izanen direla, ez? Bueno, asko aldatzen dira. Lokalanengo gauza aldatu dugula, hobetu dugula, eta gero, jendea pasatzen da, egiten da bazkide, egiten da, eta gauza egiteko moduak ere aldatzen dira. Baina, Peñaren fundazio gauzak hemen mantentzen dira. Etorkizunera begira, ze helburu dituzue? Bueno, lanean, Burlatan lana egiten, jarraitzen, eta, aldun indarrarekin, eta Burlata bultzatzen. Kultural eta euskaren arloan, Burlata bultzatzen, hori da gure helburua. Agitzongi, Iñaki, eskerrik asko erakustagatik Burlata pixka bat, eskerrik asko zure elkartea erakustagatik eta ateak zabaltzagatik, eta baita ere, tartetxo hau Xaloa telebistari eskaintzagatik. Eskerrik asko zuei. Nozbait espero dut, elkarrik uste berrez ere. Zuten zareten, konbiatu zuete. Gusto omnitz. Venga, gero arte. Agur.
Eta dagoeneko egin dugu gure herriz-herriko itzulixka Burlatan. Hauxe izan da dena, hurrengo herrian ikusiko dugu elkar. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.